Osasun iraultzailea FM-ren 47. atala. Osasun munduko gaien inguruko informazioaren transmisioa arrazoimenean, zientzian eta pentsamendu kritikoan oinarrituz. Kaixo, Alex Arrate zelaia naiz, dietista eta divulgatzaile zientifikoa, eta ongi etorri Osasun iraultzailea FM-ren 47. atalera. Gaurko atalean, hilabeteroko zitari utzik egin gabe, beste gonbidatu berezi batekin gatoz, Karmele Gizasolarekin hain zuzen ere. Karmele herri kirolaria da, herri kirol munduan hainbat modalitatetan nabarmendu dena, besteak beste, harri jasotzean, aizkoran, ingudean, txinga eramatean edo trontzan. Baina esan behar da, bere palmares ugari bezain anitzari dagokionean, gehien harri jasotzean nabarmendu dela bere Euskal Herriko 4 txapelketekin. Egun, Bizkarrean zela 3. izena duen kamiseta jantzita, urte guztian zehar udalerri ezberdinetan erakustaldiak burutzen aritzeaz gain, bereziki aizkora munduko txapelketen prestakuntzan dabil buru belarri. Hurrengo minutuetan podcastean herri kirolen inguruan, indarrezko entrenamenduari buruz, edota emakumeak kirol munduan duen parte hartzea bezalako gaiak landuko ditugu besteak beste. Denborari galdu gabe goazen elkarrizketarekin. Karmele Gizasola, ongi etorri podcastera. Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Hemen etxean, ez da? Bai. Hemen, zelaitarron familia, hemen sortua. Gehienok, herri kirol mundutik, zeutuko zaituzte, baina, esan behar da, hemen, harri ez gain, landetxe bat ere badaukazuela, ez da? Hori da, aita hemen jaixo zen, berak hartuan zelai izena, bere anaie nire osaba aizkoran ibilizan, zelai 2. Guk edadian arabera indogu, ni zelai 3. Lehenguzue joritze zelai 4. aizkolarez eta nire nebie harri jasotzai, zelai 5. Mentxe hemen inguruen hasiga, eziga, biziga, orduan zelai jarmodun plazaratzega. Hasieran egixe da, ni bere pixka berandu hasi nitzela herri kiroletan, nire nebita lehenguzu oso txikitzetik, 5 urte zeukezen ja plazan ibiltze zien, hauren aizkoratxo eta hauren frakasurixekin, eta egixe da joritza zelai 3. eta nire nebie zelai 4. Baina plaza baten hementxe hermungenko zela, ni beia zinitzen plazetan, herri kiroletan, ja 17-18, 20 urte egiko nitu nigul. Eta izatarexek ez, hemen dugu zelai 4. harri jasotzen, bereitek lagunduko dio, zelai 2. eta 3. aizkoran, eta Karmele Gizasola iparraldeko jokoetan. Holan txizien, erakustaldexek, eta esauzten aurkezliek, ostra, Karmele, hori ja pixka aldatu inbiko zue, ez? Edo zu izango sagako parte. Esan zen, baina ez dakizu oso ondo nosemon pauzu edo nosartetan jolasa eta nosartetan kirola edo zer dan ja salto bat emoti edo bere horretan geratzi eta egin hauen lehenguzuetan ebiaz berroa eta guk adibidez edadian arabera gero finkatu gendun. Orduan esan zen, joriz jon, zuen nik isetan da aldatu izena eta ni sartuko nahi 3. moduen. Ustaz argi eta garbi hor, trantsizio horretan, zure lehengo probatzen momentutik lehengo txapelketa horretara, trantsizio horretan, zelaitarren familia horrek sekulako eragina izan du. Gero eta ugariagoa da, esan bezala, zuen presentzia herri kirol munduan. Zelai lehenengoari dagokionean, Jose Antonio Gizasola zure aitari. Herri kirolei dagokionean zein balore eman dizkizula? Esango zenuke, zein balore nabarmenduko zenituzke? Baloriek, balore modun esango neuke kiroltasune. Lehiakorra izen bizaz, oserre nahi bozu, baina lehiakortasun horretan lehenengo eta bain pertsona izaiela, edo zeren gainetik. Edo zein nahi balixo da bela kirolerako, baina bai entrena hon bidala. Gauza batzu sakrifizio batzuk enbio zuzela, baina merezi da bela. Danan gainetik merezi da bela, saiatu bidala, eta askotan igual laguntzio bai eskatu bidala, eta inguruko kemutuko preste guzela. Oso ondo. Sarrerako aurkezpenean aipatu dut zure herri kirolari bezala daukasun palmaresa edo sortzen joan zarena ugari bezain anitza dela. Garaipen zaku hori kontutan hartuz. Garaipen bat beste guztien gainetik
sartzeko eskatuko banizu, zein izango litzateke berau? Ez neuke klaro eukiko, ez deuket lan garaipen argi bat, bai, Euskal Herriko lau txapeldeuka sarri jasotzen, baina, bueno, aurreko 2 urtietan nik lortuteko emaitzak gainditu dabez. Pozik, ez beti zoriondu izin dituaz, oso arro nau eta pozik nau, beste neskatzu datozelako, emaitza hobiek lortzen dabizelako. Ingudeko adibidez Euskal Herriko lau txapeldeukeaz eta momentuz markarik onena neu deuket, 80 segundu eta 89 golpe emonda, pentatu lehiele lengua ebe hor deuket, baina holan garaipeni pixkat zerena esango neuke dela 2022 urtien jokatu gendu lehengo aldiz Trinidade plazan Donostin Uliako harri jasotze txapelketa. Mutien kasuen urte luzez jokatu da Igeldo Arribaldarran txapelketie, eta neskena 2022 jokatu zen, eta irabazi naban. Eta urrengo urtien plaza bardinien urrezko aizkora txapelketa irabazi naban. Orduan, plaza bardinien 2 modalidadetan garaipenak eukitzie, nitzako bai da meritu bat. Bai. Modalitatei dagokionean, askotan nabarmendu zara, Karmelek zeinekin disfrutatu du gehien, zure herri kirolari gisa, kirol ibilbidea guztia kontutan hartuz, zein nabarmenduko zenuke? Ez dut uste erantzun errazarenik zuretzako? Gaur egun adibidez, ni ja gerritik eta pixkate lesiono nintzen, nire gerrixe beti eukiko ju ja limite batzuk, ja ezingo ju jaso nik nahiko neukezan pixuek, eta azkenengo urtietan harri jasotzen sufridu indot, asko sufridot, nahi eta ezin baten ibilinaz. Orduan aiskorarako aldaketein naban, baina ondino aiskoran badeuketor zozer mugatzen nabena edo ikesteko modu edala uste bai aldatu biotena, ez dakit, ingudiakin be, ez naban, gozatu ez naban, urten egi jatan eta ondo moldatzen itzen, pentatuloi azkenerako hasieran gozada bat moduen sana edo zera, edo binaka ingo neuke moduen ondinope, banaka, badeukez bere limitiek. Lehengo urtien asko disfruto noan preparatzen, baina bigarrenen ja maldan gorain jatan. Azkenien, kirolarioa normalien gauza baten zentratzen da. Eta ez da zentratzen 1000 modalidadetan. Eta heltzen da momentuan nahi osunen 1000 modalidadetan ona izen. Eta dana ezin da. Orduan, nik uste horrek ekarriztela bai limitie. Eta noski, azkenean exigentzia maila hori, gorputzari ematen diozun tratua fizikoki oso handia da, ez, gehienetan. Zeinetan nabarmenduko zenuke edo zein izango zenuke dela exigentzia mailari dagokionean, edo bestera batera esan da fizikoki, gogorrena, zuretzat zein izan da? Nitzako harri jasotzea. Harri jasotzea? Duda barik. Bai. Harri jasotzen, segun zeharrekin, normalen gu harri txikixoakin ibiltza gaiela, eskatutu teknikia, eskatutu inderra, da eskatutu auspue. Osa, 3 gauzak ondo maneja behosuz. Orduan, igual aizkoran ritmo hartzozu edo igual bajatzez eta jarraitu aldozu ezta, baina harri jasotzen iruditzen jata harritanekin oso ondo ibili biza. Harri batekin, txapelketa baten, normalin eskenetan dekoguz zilindurek kubikue eta bolie. Bat espozu jasotzen, txapelketatik kanpo geratzeza. Orduan, harri danak kontrola biozuz, gainera harri jasotzi pixka mundu haundixe da, dekuzu harri haundixek, harri txikixek, itxasoko harri baldarrak, hainbat txapelketa urten di azkenengo urtietan, eta nahi esudan irajunbe bai, eta danin ondo moldatu, eta erreza ez da. Nik ustez sufriduna bai dela. Adibidez, aizkora munduen, mutiletan 3 maila deukezuz. Neskenetan, 3 maila deukezuz. Neskak ez dauz hainbeste ondinopea aizkoran, nahi hor zerat kitkat bat dein, 2018 jokatu zen, lehenengo aldiz, emakumezkoen aizkora txapelketia. Gurutzako ondinopea hasiera badala. Ez da torre, ez dakit. Lehenengo apustu aizkorako 2018 da bigarren urten jokatu zen moduen, lehenengo nesken txapelketa ofiziala 2018 orduan hasiera baten gauz. Eta aldiz emakumezkoetan ikustot harri jasotzen eta mutiletan adibidez ez dauz hainbeste. Ez dauz 3 maila moduen. Eta aizkoran badauz. Osa nahi dezan, nitzako gatxaue da harri jasotzi izango nuke. Beste bloke bati ekingo diogu jarraian, prestakuntza fizikoarenari, lotura daukaurreko galderarekin. Zuk suposatzen dut, herri kirolari gisa daramatzazun urte guzti horietan,
urtez urte prestakuntza fisiko horri bakoitzan are eta garrantzia handiagoa ematen joango zinela. Azaldu iguzu, denboraldi altuan, txapelketen prestakuntza horretan murgildua egoten zaren aste horietan, nolakoa izaten den zure entrenamendu, batazbesteko entrenamendu aste bat? Finala bada eta txapelketa potentia bada, nik izango dut, azkenengo 3-4 egunetan ez dela ezer egiten. Nire gorputze bidabena bakarra da deskantzua. Osa, lo ondoen, lasa ibili, 4-5 egunaren astebetearen masaje bat hartu, osa, bai da, berutz etorri eta deskantzatzeko zera bat. Gero etapa diferente asko daukitut, momentu baten entrenatzen aban gimnasioen, crossfitien, pilatesa, aizkoran, harri jasotzen, egunien tranquilamente 2 entrenamentu urten alzien, ezibizinuek, momentu baten oso goixen moduen ibili nintzen, gero beste momentu bat etorrezan kontrakue, mina hartuten, nahi eta ezin bat, nahi oso entreno, ze ustozu, esposu entrenatzen ez tozu ondo ingo, hor beste zera detorri zan, gero gimnasioko blokin bakarrik hasi nintzen, baina uspu falta jatan. Orduan pixkat, danetik pro dela esango neuke eta azkenengo urtietan bintzat entrenamendu funtzionalekin gehien bat. Gimnasioa eta aipatu dituzu, hau izugarri ari da aldatzen, ezta? Jose Mari Olasagasti handiari entzuna diot behin behintzat bai, hau sarritan aipatuko zuen berak, berak marka harrigarriak utziagatik, gaizki espanabil pentatloia 27 minutuan edo bukatu zuen, izugarrizko markak ditu. Hori guztia lortuagatik, berak sekula ezuela edo ez duela gimnasio bat zapaldu eta elikadurari dagokionean ere txuleta asko eta patata frijitu asko jatekoa zela. Eta hein handi batean bere prestakuntza, mendi buelta, soka salto eta arroketako bainuetan zentratzen zela. Hau izugarri ari da aldatzen, zuraitaren, Jose Mari Olasagastiren garaitik ona, trantsizioa izugarria, ez da? Bai, alanda guztibe guraita bere sasoien egunero jute zen oizko mendire, trabakutik oizera, uspueteko korrikei bilde zen, baina bai jute zen gimnasiora eta Pamplonera jute zen, Iruñeraino jute zen aztien 3 aldiz, eta esatozte, Carmele, zutxik ixe zinela, zua makin oien gazte zinen, da nik koltsoien egin aban lo, da horrengo honin kotxea hartu, da Iruñara entrenatzera, eta Mieltxor Saralekin batera eta beste hainbatekin batera, han entrenatzean zera, bai emototzien, igual hasiera baten ez, baina gero bai emotzien importantzia gimnasioko zerari. Eta gaur egun supernormala dan moduen, jenti gimnasiora juti eta batez neskak, normaltzat hartzen da, ni txiki izen itzen nieneak horratzen, osea, gimnasiora juti zan neskako buru oso murritze zan. Eta guk, zorionez, etxien eukioguz tramankulu danak, baina erakusteko, baita zelan egin dien eta beste, baina igualez, ez oso ondo edo esotzun zuzentzen entrenadore batetak izan moduen. Orduan nipe pixka eta nintzen etxien, sozelan interrapeti guztu bize jata, baina pixka kostoi jatan crossfiterako salto hori emoti esatie, guztien egin beste neska batzuk eta inbidixi motozten, inbidixia sana hori esaten nipen nahiot edo, eta beti zen eskalodi bat, orduan pentsago eskalodixek kirolerako eta zematerainoko balixo zu eta zematerainoko ez, eta gauza da dana da probatzia. Probatzia da eta nik izatot, nire gerrixi ondo baneuke, ni crossfitera bueltoko nitzake, asko inbidixi motozteze gauza bat ezin zuen horren ordezku dau. Eta hori ezin zuen, ezko horren ordezku dau. Osa, danerako irten bide bat dau. Beti dagoela, ez, lekua, zeo zerrentzat, kontekstura egokituz beti ere. Gimnasioa eta aipatu ditugu, indarrezko entrenamendua, elikadurari dagokionean, aurreko generazioekin alderatuz, aldaketarik eta ikusten duzu, pentsan moldean edo pentsatzeko era horretan. Zalantza asko euskikituaz beti elikadurei buruz, asko. Alde batetik, gero esango zuten dieta hori, keixetana, nire aitak egunero txuretik jate balako, urik ez baneraten, ez dakit, nipe etxin, amak beti txiko janarixi eta beti jate gandun da, gainera, igual, horrexek, ensaladi eta filetie. Osa, dana jaten izio guk etxien. Eta dietista batekin hazit, ez eta epa. Osa, dana neurrixen, eta igual babekin ensaladi baina fileti igual ez, igual gabaz jambiozu, aldatzen doia, eta horre dietistik erakutzi hostezan pauta batzuk eta erakutzi hosten. Eta gaur egun ez do jarraitzen berak zera haindeko estriktue, baina ikeziot gitxi gora bera zelanein, eta nitzako superimportanti da danetik jatia.
Osea, dana da ona bere neurrixen. Osea, ardau kopa batek astien behin edo egin behin hartu ezkero ez dutzu kalte egingo. Egunero hartzen mozu, ba igual, bai. Edo egunero jaten mozu donutz bat, kalte garxea, bai. Egin behin jaten mozu, ba igual ez. Osea, nahi dezan, zer da ona eta zer da txarra. Dana da ona bere neurrixen. Neurrixe kalkulatzi da txarra. Edo gatxa, edo, bueno, zaila. Bai, dosi eta frekuentziaren printzipio hori, ezta? Azkenean, elikadura patroia osasuntzua bada, dosi frekuentzia, bai, aldatu egin beharko da, ez? Fruta eta barazkiei eta aipaturiko ultraprozesatuei, berdina ezin diegu esarri, baina dosi eta frekuentzia horrekin jokatzen joaten bagara, normalean ondo joango segura. Eta beti zango teorixo oso polile da, gero ansiadatak eba deukezu nien, apagai bamonos. Edo, bueno, edo estres askokin zabizen nien, eta gaur pintxo batekin aurrera noi, edo ez dakit. A ber, bizix ez da amaituko, eta hemen gauz, eta gure horrekupe euskal oso erjan dabien, eta hemen gauz gu. Aipatu duzu horre, dieta bereziren bat edo, azpeitiar? Gero eskarriko zute, Jose Aramuro Aramendi zan azpeitien jaixotako zera bat, aizkolari bat, eta bastante famatu izen zen, 40 bat urterekin hasi zalako aizkora munduen, eta karo, hasiera baten herrikiloetan ez zegoen txapelketaik eta apustu egite zien. Eta bera oso famatu izen zen berandu hasi zelako eta hainbat apustu egin zituleko, eta gero erakotzeko zute bere dietie. Aurrerantz joko dugu, aipatu duzu hor, emakumearen parte hartzeari buruzko datu batzuk eta hasi zara ematen. Ni neuk datu batzuk eta ikusten egon naiz edo aztertzen, eta esango nuke, ez dakit modalitate guztietan, baina behintzat aizkoran datu positiboak badaudela. 2018 urteko zifra hori, aipatu duzu, Usurbilen izan zen final hori, 3 neskak hartu zuten, edo kopuruari zegokionean 3koa izan zen. Aldiz, azken urteotan, zifra hori laukoiztera heldu zarete, dozena bueltako parte hartzearekin, Euskal Herriko emakume aizkolariaren txapelketa horietan. Etorkizunera begira, jarriz gero, itxaropentzu agertzen da Karmele Gizasola honek guztiak izan dezakeen evoluzioaren inguruan? Nahi dut izan itxaropentzu, baina lan dabe nire zalantza deukeaz. Gero askotan igual erakustaldiztarako deitzeko edo aparteko txapelketak edo torneoek ateratzen dinen, zailtasunik egoten dielako topatzeko, batek ezin dabela, bestie lesio egin dela, bestie oporretan dauela. Osea, amabiga edo izenga, oin gitxitsua gaiela usteot. Batzutan kosta moduen egin da. Bai, harri jasotzen ez bezala, gaur egun harri jasotzen kopuru asko hasi da moduen. Aizkoran esango neuke, hortxe gau ezela, eta hemendik mensaje nahi da bendanak hasteko, eta badakitela ez dela erreza, ez da gimnasiun apuntau eta kuota pagau eta listo, ez da hori deuke gure kirolak zera, baina murgiltzeko gure kirolera, eta apurke badauz, eskola batzuk badauz, ontsi zabalduko da Bilboko herri kirol zentru bai, sustabiz bai badau, herri-kiroletara murgiltzeko bide batzu badie. Bintzat probatzeko mezu hori, ezta? Azken blokean zentratuz, kirol denboraldiari dagokionean. Iaz, harri jasotze alde batera utzi zenuen, eta aizkora munduko txapelketen prestakuntza horretan zentratu zinen. Aurtengo kirol denboraldiari dagokionean, ez dakit zein helburu, arantzarik ateratzeko beharrik ikusten duzu txapelketaren batekin, ez dakit... Nik ustoia kirolien lortu dela alnaban gorena, nikoin kirolakin disfrutatzen nahiot. Igualen izan obsesi... Aitak beti izan izan eta ezke egixe da, zuk txapel bat irabazte, zura lehenengo aldiz txapelketa batera soia zenien, zuzoiez, probatzera, deukusuntan amongo zu, obviamente, Ezoiz, probatzera, zoiz ikustera, badakizu bestik igual zeterako gai dien, zuk plazan ez dakizu zerretiko gai zaien, orduan, eta lehenengo txapela datorren ninda, la leche. Osa, superrondo. Karo, ja lehenengo txapela deukezu. Bigarren urtien demostran biozu lehenengo txapela irazen dule, eta zu hor zau ezela, eta gai zaiela. Etortzen dian erruxo batzu, igual lehen ezeu esenak. Demostran biozu. Bigarren txapela dator. Jostra, bi txapel deukezuz, 3garrena, 4garrena, 5garrena. Osa, zematetak eixeuki, nik uste zera be geixa dela. Zelan ditzen da, exigentzia maila bai asko onditzen dela. Zer ziren ez inor.
komila hartien, esan nahi dezan, ezagune, ez dakizu, baina ja zaien nien, eta zera, horrek emototzu ja buruelantzeko zera bat, behar bat. Azken galdera horretara pasatu aurretik, suposatzen dut, aizkora munduko beste zailtasunetako bat, azken aste hauetan, hainbat podcast eta burutu dituzte, besteak beste Iker Vicentek eta Izeta Seigarrenak Gaizki Espanabil, eta antzeko ikuspuntua ikusi diete biei. Inbertzio ekonomiko batez gain, denbora aldetik ere asko exigitzen dizune kirol bat dela. Ez dakiz zurk hori nola daramasun. Sakrifizio handi bada, ni azkenengo, ez du esango 10 urtien, baina ni udan lagunekin oporretan, ez dait juna zen, Igual 2 aldiz, 3, udan. Nik udak hemen pasau izan dituaz, azkenien sakrifizio bada, entrenan biozu, erakustaldexik udan dauz, erakustaldexik bai die igual, segun zema kobratzozun, edo segun ze eskatzozun, ze dieta, o lo que sea mototzuen, indozun sakrifizio ekonomiko hori, pixkat hobetzeko modu bat bada, edo, igual ez duzu lortuko gaztagozun dana, baina zera bai, edo zure izena ezagutara ez dara erautozu, edo entrenatzeko modua bai da segun ze plaza, orduan, sakrifizio asko enbidie. Bai denboran, bai ingurukuek laguntasun asko eta onarpen asko bai, segun zein daukezun inguruen desatotzu ni asteburu honetan ezin az joan bazkaltzera. Asteburu honetan, ezibizio duket ez dakin nun. Lagune plan bat indabiela, igual daukezuz bi ezibizio eta ezin zahun. Bat dana ezin da, eta erabaki batzuk hartu bidie. Eta azkenin gustatzen jakuleko gabiz hemen, gu ez gaitu inok derrigortu. Eta gustot hori dano konpartitzo gule. Kotxe karreretan da biena bai, diru mordoa gaztetzen da, eta handabil, eta kotxak berie. Eta hor, zailtasun horien guztien artean, askotan ikuste ez den ekonomikoa, ez? Azkenean enborrak ekarri, hauek ebakitzeko forma horretan esarri, denbora, dirua... Ezazu bakarrik, normalin eskolari batek esango neuke, gitxienez bilaguntzaile deukezela. Ni aizkoratokiro jun orduko, batek egurrek ipinite deukez. Nik aizkoran etot, beste batek erakutzi dituzte, gero jasoen bida hori dana. Urrengo onerako, pentsan bida, egurrek amaitzen dabiz, enkargoen bida geixa, ze presiotan da. Igual honi ez, beste horrek ondu bat eskatu, hemendik ez dakiz zein jungo da, igual dixe, txarra da, oin ezin gajun, beste ikarri, asteburun ezibizinu da, egurrek erun bide, preparoen bidie, erutezu egurrek ezibizinoera, ezibizinu ituzu, batu, egurrek ekarri, etxien utzitu, ziketzen itxi, saltzeko, bat emadau saltzeko zeinen nahi dau erosi, tiak eskatzozte, tian gana erun egualdiona dauen nien, mundu bada, guztuen viajatzu. Guztau ezik, hemen ezabiz. Eta hori, laguntasune. Oso imprescindible eta esatuten moduen ez da gimnasio batera jun edo X honetara jun, zeta pagatzozu eta mototzu zerbitzu hori. Hemen ez da guri. Eta orduan, azkenien gero zu zoiz plazara eta nahi oso demostrau, edo nahi etzuzu eskerrak emon bebai bestiei, emondako laguntasun hori gaitik, gero hor, zehazten psikologo batek Carmele, lehenko eta bain zuza, zure gaitik emiozu, eta gero beste gaitik, ez da, baina zu bakarrik ez zauz. Eta orduan, zure garaipena besten garaipena bai da. Eta bai da eskertzeko modua bai, edo sozetarako balixo izen da bela demostratzeko bai. Guztiz adoz, azken hitz horiekin bereziki. Azken galdera horretara pasatu horretik, bakit horre dieta berezi horren inguruko. Karrikotzut, ez dakit azalpena edo, eman nahi duzun hemen. Gero mongot. Oso ondo, azkena hortaz, hemen elkarrizketari amaiera emateko, elkarrizketatu guztiek erantzuten duten hori. Momentu honetan, zure aurrean 16 urteko zure bertsioa egongo balitz, zein hitz luzatuko zenizkioke edo zer esango zenioke 16 urteko Carmele Gizasolari, momentu honetan, aurrera. Ez eukitzeko bilurrik, eta gustatzen jakon hori esateko ingurukuei. Eta zupe bai nahi osu lehin, zu esaila beste bat baino geixa ez gitxia, eta nahi osu lezaiakera horien. Batez be, ni 16 urtekin neska enitzen kirolari zein jundik inora bez, nik beti pentsau izan do kirolerako ez nabala balexo, eskolan baiak saldo bezinien, saldo bari bote jenituen, oso baldarran zen, oso traketxa hori oso bape bai izango zu gaur egon.
Osa, zu oin ikusi edo indala urte batzuk ikusi ez dugu zer ikusirik, beti lodikotie, mendixen beti gora nien beti azkena moduen, eta, klaro, nik neko zen aita kirolarexe, nebie kirolarexe, lehenguzu, osaba, eta ni ez, eta niri gustatzen jatan ikustie, edo inderreko blokik eta beti guztu izan jataz, edo zera, eta zaten nahan, nik zelan esangot, nik nahi otela. Zizpa deuket, ezkezu ikusi eta ez nitzen, orduan zaten nahan, zelan esangot, eta bueno, horretan eskerrak aitai, berak animau ninule, eta ikusi bala zozer, nik ikusi ez nabana edo nitzen animatzen esatera. Eta merezi izan du eta izango du. Mila esker Karmele gurean izatearren eta sorterik onena, kirolari bezala eta hortik kanpo. Eskerrik asko. Eta hau esan da bukatutzat emango dugu Osasun Iraultzailea FM-ren 47. atala. Mila esker entzuteagatik eta mesede bezala podcast hau partekatzea eskatuko dizuet, emandako informazio guztia, erabilgarria eta lagungarria izango zaiela uste duzuen pertsona guztiekin. Horrez gain Spotify ebaluazio bat utziko bazen igukete, asko eskartuko genuke. Hurrengo atalean izango dugu elkarren berri, bitartean, ondo segi...